domatzaileak ta inurriak, krokodilo fantasma ta galtzerdiak, satxmegartiak, arkakuso ate ta aterkiak, izeba edurnerekin nolako drama, maite ez izateak dakarren zama, tatxan fantasma, bera bilakatu da Karmentxun ama. Aterkizar batekin Maria gustora, aizeak ota dio hor itxasora, mezuak gora, berriro bueltatu da bere ondora. Elisabetek amets bat du barnean, zirko batean jardun nahi du lanean, lehoi aurrean, indarrez sinistuta eraztunean. Lagunditu sirena eta karuso, dantzari izan nahian ze arkakuso, ez jarri lauso, zirko baten bihurtu zitzaigun ruso. Bere ametxei amak itxi atea, ta gustoko ez nonbait kaso ematea, zelegantea, urpekari izan nahi du atea. Zisne artean hartu nahi, zisne arten hartu nahi bere tokia, zisne arroak belzten du bekokia, potzu txikia, eta denei begira satxne gartia. Naiz galtzerdia nonbait zen galtzekoa, atzean ustekoa da atzokoa, ta biharkoa, opari bat da eta bizi gaurkoa. Animaliak ditu lagun xumea, lotura egiteko abagunea, indargunea, Maria Zulandak eta lagunea.